Amarotz auzoan, auzotarren oroitzapena izeneko erakusketa dago zabalik jubilatuen egoitzan. Erakusketa honen ideia, auzoko eraberritzelanen ondorio sortu zen. Futbol zelaia kendu zenean, auzoko zati bat galdu zela iruditu baitzitzaien hainbat auzotarrei. Orduan, Antxon Mujika, Javi Marquez eta beste hainbat elkartu eta auzoa sortu zutenei omenaldi bat egitea erabaki zuten. 1973 urtean, hainbat gizon auzolanean aritu ziren asteburuero, ahal ziren lan guztiak egiten. Erakusketa honetan, Antxon Mujikak berak, eskuz egineko erretratuak daude, auzolan honetan aritu ziren gizonenak. Bestalde, Javi Marquezek argazki erreporte bat jarri du ikusgai, 1973tik gaur egun bitarteko hainbat argazkiz osatua auzoko bizitza erakutsiz. Gaur egun auzolana egiten ez denez, garaiko gizonaiei auzoa sortzen laguntzagatik eginiko omenaldi hau osatzen urtebete pasatu dute. Urtarrilak 20 bitarte duzue erakusketa hau ikusteko aukera.